Dominetik urrun dira euskal kirolari batzuk, eta gertu beste batzuk, Virginia Diazek urruti izan du domina lortzeko aukera, azken lekuan amaitu du finala Diazen ontziak. Gola sartu ez ezik, final laurdenetara eraman du Espainiako futbol selekzioa Mikel Merinok. Aurreko partidan, Mikel Oyarzabal izan zen selekzioari garaipen eman ziona. Eskubaloian ere, erabakigarriak izan dira euskal jokalariak. Nerea Pena eskuinalboko nafarrak 7 gol sartu ditu, eta Ainhoa Hernández pibote bizkaitarrak 2. Alberto Munarrizek ere golak sartzen jarraitzen du, 16-4 irabazi du gaur Espainiako waterpolo selekzioak Kazakistanen aurka. Golek markagailuak iraul ditzakete, eta denborek kronometroak. Igeriketan kronometroak inoiz baino lehenago gelditu dituzte Kelev Dreseleek naizinako taldeak. Dreseleek urrezko domina irabazi du 100 metroak 47 segundu eta 200-ekotan eginda. Txinako emakumezkoen taldeak ere errekorra egin du. 4x200 errelebotan, 7:40 eta 33.100-eko denborarekin. Errekor gehiago ere baditugu, 19 urterekin gizonezkoen gimnastikako inoizko txapeldunik gazteena bilakatu da Daiki Hashimoto japoniarra. Kronometroa azkarren gelditzen saiatuko dira gaurkoan ere kirolariak, domeinetik hartuago ala urrutiago, beren honen ematen. Eraztun morea. Gaur Eraztun morean ezagutuko dugun kirolaria Birgit Fischer. 18 urterekin hartu zuen parte lehen Olimpiar Jokoetan. Piragusta gazteena izan zen eta aurrezko domina lortu zuen. Ordutik 6 Olimpiar Jokotan hartu du parte eta guztietan lortu du urrezko dominaren bat. 8 hain zuzen ere, 4 zilarrezko domina ere baditu. 1984ko Jokoetan ezin izan zuen parte hartu. Ekialdeko Alemaniak boikota egin baitzien jokoei. Horrez gain, 2 aldiz utzi du piraguismoa, eta 2 aldiz bueltatu da goi mailara. Lehendabizikoz, 1988an, Seulgo Olimpiar Jokoak eta gero, Alaba jaio ostean. Bigarrengoz, 2000garren urtean, atxedena hartzeko. 2003an, dokumental bat grabatzeko kaiakean sartzeko eskatu zioten, eta hori nahikoa izan zen harra piztu eta lehiara itzultzeko. Urrengo egunetan bi kirol ikusgarrietaz gozatzeko parada egongo da Tokioko Olimpiar Jokoetan. Biak dira kirol olimpiko gisa debutatuko duten disiplina berriak. Eskuen eta hanken bultzadaz eta indarraz baliatuz, gailur garaietara igotzean datzan kirola da eskalada. Hiru disiplina izango ditu Tokion, abiadura, boulder eta led. Abiadura modalitatean, bi eskalatzaile lehiatuko dira aldi bakoitzean, eta 15 metroko horma bat igo beharko dute. Boulder modalitatean, kirolariek bide finkoen kopuru jakin bat eskalatu beharko dute, 4,5 metroko horma batean, denbora jakin baten barruan. Led modalitatean, ahalik eta altuen eskalatzen saiatuko dira 15 metro baino gehiagoko horma batean, eta denbora muga bat izango dute horretarako. Dagoeneko bat dira zenbat favorito urrezko domina lortzeko. Hoien artean daude Jan Jagambret esloveniarra, Akio Noguchi japoniarra eta Adan Andra txekiarra. Andraren entrenatzailean Patxi Usabiaga eibartarra da. Lehian, osteran, ez da euskal herritarrik egongo, oraingoan behintzat. Amazigarren mendean Okinawan Japonian sorturiko arte martzial bati deritzo karate. Eta aurten lehen aldiz ikusi izango da Olimpiar Jokoetan. Abuztuaren 5ean hasiko dira erakustaldiak eta bi lehiaketa mota egongo dira. Kata eta kumite deiturikoak. Guztira 80 partaide izango dira. Karatearen munduko hainbat izar ere bertan izango dira. Kiyo Shimizu, Sandra Sanchez, Steve Da Costa eta Angelika Teruga besteak beste. Kasu honetan ere ez da euskal herritarrik lehiatuko. It sound right, boy.